Kia ora, takatapui, tenkoe, naumai, jaere mai. Ez zarete irratiz nahaztu, Euskadi Irratian jarraitzen duzue, ez duzue nazioarteko irratiren bat jarri, ez da interferentziarik izan, ez digute seinalea lapurtu, ez hau Euskadi Irratia da, hau amarauna da, baina gaurkoan maoriera hitz egin nahi izan dizuegu pixka bat. Maoriera hizkuntza ekarri dugu gurera, euskara bezala hizkuntza gutxitua, eta orain konturatuko zarete zergatik. Hementxe dugu gurekin Irati, Eusko Ikaskuntzako kidea. Kaixo Irati, egunon. Egunon, aupa, gorka, fin zabiltza bai, maoriera zentzuntzzaitugu. Hala ere, nik badut gonbidatu bat, Manu Iri, laster batean trebetasunez arituko dena hizkuntza horretan. Naumai, Beñat, garaio, ongi etorri Beñat, Amaraunera. Kaixo, egunon. Hori da, gonbidatua da Manu Iri, orduan, Manu Iri da gonbidatua, eta takatapui hori da, kaixo? Takatapuik esan nahi du adiskidea. Adiskidea. Dena dela Gorka eta Irati janik baino gehiago dakizu, hori etortu behar dut. Baina ondo esan dut hasierako hori, ulertu da zerbait, esan dudanetik, hor hasieran esan dudan horretatik, ala maorieraz dakien batek egundoko barreak egingo zituen gure kontura. Hori Zelanda berrian, ahotera jarri beharko dugu eta esango dizut bueltan. Hori da. Tira, zein da zure harremana maoriera hizkuntzarekin? Zein lotura duzu hizkuntza horrekin? Lotura pertsonal txikia daukat, familia badaukat, baina urrunekoa, bertan dagoena bizitzen edo bertan egon dena, eta horretaz aparte lotura gutxi pertsonalki hitz egin da. Baina profesionalki edo behintzat nire lan esparruan handiagoa, eta are handiagoa izatea nahiko nuke, izan ere nik hizkuntza gutxituen bizi berritzean egiten dut lan, hizkuntza lankidetzan, komunitate ezberdinen arteko elkarlanean, eta, nik izan dut miresmen eta erakarpen handia maorierarekiko, Hain zuzen, Beñat garaio, Gasteiztarra zarazu, soziolinguista, eta hizkuntzen biziberritzarekin lotutako 11 ikerketa egin dituzu, oraintxe bertan, Eusko Ikaskuntza Laboral Kutxa Gaztea 2023 deialdiko sarito izan zara, Kia ora, takatapui, maoriera eta euskararen biziberritze prozesuak elkarlotzen proiektuaren gatik. Hori da. Duela hilabete batzuk aurkeztu nuen saria izan zen, buruan neukana denbora batea gatzetik, eta egia zen oso gustora proiektua sarito izan delako, Beñat, ikerketa egonaldi egingo duzu, Zelanda berrian, zergatik hautatu duzu, maorieraren azterketa? Badu antzekotasunik euskararekin, ze hori da pixka bat lanaren helburua, alderatzea, konparatzea, ez da? Hori da, euskaldunok eta euskararen bizi berritzen aritzen direnak eta euskalgintzak harreman handiagoa izan dute Europako hizkuntza komunitate ezberdinekin eta gero bati bat Hego Amerikakoekin edo Amerikan gaztelaniaz ere badakiten komunitate horiekin, Eta iruditzen zitzen Aotearoa, Zelanda berria eta maoriera oso urrun genituela agerikoak diren arrazoi batzuengatik, eta interesgarri izango zela ara joatea eta ikerketa egitea. Izan ere, aman komunean ditugu adibidez hezkuntza sistemak edo eredu sozioekonomikoa, maila sozioekonomikoa ere antzekoak direla, baina gero ezberdintasunen artean nabarmendu beharra dago, beraien jatorrizko kultura eta gurea zeharo ezberdina dela, beraien gizartea ere zentzu batean ezberdina dela, eta horregatik pentsatzen nuen interesgarria izan zitekela ara joatea eta konparaketa hori egitea, Izan ere, Beñat, Imanol Minerreren errenteriarra urtebete egon zen, Zelanda berrian, maorieraren biziberritze prozesua aztertzen, hori 2003an izan zen, eta egonaldi hartan, maorierak 150.000 hiztun zituen, hiztun joriak ordea 50.000, maorieraz bizitzea ez da erraza, Zelanda berrian, aipatu dituzu hainbat faktore eta bar, baina zure ikerketak izango du, ardatz Imanol Minerrena? Bai, gainera Imanol Minerre adiskidea dut, eta goratzen naiz duela 7 urte ezagutu nuenetik, hitz egin izan dugula beti, noiz joango gara bueltan, ea nik joterik dudan, ea nik itzultzerik dudan, eta, saria ulortu duanetik, hainbatetan hitz egin dut berarekin,
eta bai, oraindik ez dugu zehaztu nola eman alko jodan jarraipena, baina nola ez, berak abiatutako horri jarraipena eman nahiko nioke. Ze hor, imaginatzen dugu, hizkuntza bizi berritze prozesuetan aintzat hartu beharko direla beste faktore batzuk ere, ez da, kultura, tradizioa, sinesmenak, natura, ez, espresuki hizkuntzarenak ez diren beste hainbat inguruko faktore, ez? Eta imaginatzen dugu hori guztiare aztertuko duzula, ez? Bai, hori litzateke helburua, ikustea zerk egiten duen ezberdin Maoriraren bizi berritze prozesuak, eta ze helduleku ezberdin dituzten beraien hizkuntza eta nortasuna eraikitzerako orduan, ez? Pentsatuz, oinarri horiek edo ezaugarri ezberdin horiek baliagarriak izan daitezkeela bizi berritze prozesuak ulertzeko, eta zergatik ez, gure esperientziarako ere aberasgarriak izan daitezen, ez? Ze orain arte, zuk Maorirari buruz egin duzu ikerketarik edo egin duzu hurbilketa lanik hizkuntza horrekiko edo oraindik hastapenetan zaude? Bai, oraindik hastapenetan nago, doktoretza tesia egiterakoan egonaldi bat egin behar nuen Aotearoan hain justu, Maorira eskolan nola bizi berritzen zuten ikusteko, baina COVID dela eta ezin izan nintzen joan, orduan horre lanketa txiki bat egin nuen, eta orain ditzateke ja lehenengo aldia beren giara noala, eta horretarako denbora eta baliabideak izango ditu dela, eta egia esan desiatzen dago. Zer espero duzu topatzea? Egia esan ez dakit. Momentu honetan ez noa horrela espektatiba handiekin, baina gustatuko litzaidake egonaldi hau baliagarria izatea bi hizkuntza komunitateak, bi nazioak hurbiltzeko, eta zubi lana egitea, beraien bizi berritze prozesuarentzako baliagarriak izan daitezken gakoak partekatzeko eta alderantziz, ez? Guretzako interesgarriak izan daitezken gakoak eta ezaugarriak ona ekartzeko, ez? Ze izan ere, aurrez Imanol Minerrekin izan azara, lagunak zarete, abia puntu bat baduzu oinarrian, eta 3 hilabeteko egonaldia egingo duzu, Auklandeko Unibertsitateko Tepuna Guananga izeneko ikerketa zentroan, eta bertako zuzendari Stephen May hizkuntzen biziberritzaren alorrean, mundu mailako aditu garrantzitsua denarekin norpozorpo lanean ere arituko zara. Beñat, beraz, bi lagunekin eskutik helduta, biderik izango da egiteko, ez, ala? Bai, gainera, konpainia oso honean noa, ez, eta zentzu horretan horrek ere asko pizten hau, asko motibatzen hau, eta, gustatuko litzadakean jende ugari ezagutzea, eta pertsonalki eta profesionalki aztarna utzi dezaken esperientzia bat izatea, ez? Orduan, bai, noa guztiz irekita, eta ea zer ekartzen duen egonaldi honek. Bada berezitasunik, Beñat, lehenengo arabarra zara, sari hau jasotzen, ikerketa egonaldi bat egingo duzu, hori ere lehenengo aldia izango da, baina, aurrez esan dugu, Euskararen biziberritzaren inguruan 11 proiektutan aritu izan zara, Euskara Abentura, iga hizkuntza gutxitutako hiztun gazten topaketak antolatzen izan zara, zure doktore tesiak ere segregazioa eta Euskara aztertzen ditu hezkuntzan, tira, gazteak Euskara eta honen biziberritzea, indargunea gaztengan egin behar dugu? Bai, egia esan batzutan komentatzen da, ez, gazteek ez daudela aktibatuta, ez, horrelako kontuetan, ez daukatela konpromesurik gizartea eraldatzen, eta adibidez, egun hauetan ikergazte egon da Donostian, eta horre topaketa moduko bat egin da ikerlari euskaldunena, eta horre 200 bat pertsona bildu ginen okerrezuanago, eta horrek erakusten du, Euskal Herrian badagoela azpiegitura bat, badagoela kapital pertsonal handi bat, eta, ni gustora, horien artean beste bat naizelako, eta nire ekarpenak egitean aintzat hartzen direlako, Edimburgoko Unibertsitateko ikerlari talde batek garatu du aplikazio bat, Europako 6 hizkuntza gutxitu ikasteko, horrelako baliabidek lagun dezakete hizkuntza bat galez dadin? Bai, horrelako ekimenak beti dira ongi etorriak, eta adibidez, hizkuntza batzuen kasuan, ez dagoenean ikasteko baliabiderik, edo ez denean hain erreza lehenengo kontaktu hori hizkuntzarekin, oso beharrezkoak dira, ez? Eta adibidez, Maoriraren kasuan, duela 3 urte
argitaratu zuen Duolingok, ohar prentsa batean esanez maoriera ere jarriko zutela, ez? Eta 3 urte pasatu dira eta oraindik ez dute jarri, ez? Eta beste hizkuntza gutxitu batzuk badaude, eta ea maoriera eta beste batzuk noiz igotzen dituzten, bera hori ikasteko aukera izan dezan publiko zabalak, ez? Zeintzuk dira hizkuntzak aplikazio horretan datozenak? Horrentxe bertan buruz ari naiz, baina hizkuntza gutxituen artean badakite galesera eta hawaiera daudela, besteak beste. Euskara ez dago aplikazio horretan. Ingelesezkoan ez, baina gaztelania askotik uste dute ikasi zenezakela okerrez banago. Tira, aplikazio horiek beraz praktikoak dira. Probatu beharko dugu egun batean aplikazio hori, eta ea zer moduzko azalpenak ematen dizkigun, hainbat hizkuntza gutxitu ikasi ahal izateko. Bueno, esan duzu Eusko Ikaskuntzari esker egonaldi hori egin ahal izango duzula. Horrez gain, Euskal Herriko Unibertsitateak eta Euskaltzaindiak aitortzen duten Koldo Mitxelena saria ere eman berri dizute, euskarazko tesirik onenaren arloan. Bai, hori da. Hau duela aste batzuk jaso nuen beste sari bat izan zen, egia esan oso gustora nabil azken aldian, eta niretzako aitorpen oso garrantzitsua izan zen, tesi oso gogorra izan nuen, eta batzutan ez dakizu entregatzen edo defendatzen ari zaren lan horrek merezi duen, edo zer, eta batean aitorpen hau eta sari hau jaso nuenean izugarrizko poza, ez? Eta bueno, egia esan eskertzen da, honek ere lagundu dialako tesiaren gaia zabaltzen eta publiko zabalago bati iristen, Tira hortxe, Beñat gaur Amaraunera ekarri diguzun gonbidatu da, Irati, merezi du, Eta merezi du berari jarraipena egitea, ezta? Noski. Bueno, maletan baduzu birentza aldekurik? Hiru, Irati eta Gorka etorri zaitezkete, Bai, sartuko gara, guk asko, bueno, nik Irati asko leku gutxi behar du, nik asko. Beraz, niretzat maleta handi bat, eta janari askorekin inguruan badazpada. Gozerik ez badatzeko. Tira eskerrik asko gurekin ezateagatik, Beñat, besarkada bat, eta ea zer moduzko ikerketa egiten duzun maorierari buruz, Zelanda berrian, Eskerrik asko zu eta bueltan hitz egingo dugu, baduzu. Kakiteano, esan behar da? Hori ez dakit, ikasi behar dut. Hori da, ikusi dugu laster arte, ala esaten dela, ez da, Irati? Izan daiteke. Kakiteano. Kakiteano, Irati. Kakiteano, Gorka.